dira munduan da nazioarteko elkartearen garapen politiko eta juridikoaren isla, gauza naturala da. Hori horrela izanik, kontzeptu klasikoa berrikusteko beharra bat daukagu. Kontzeptu klasikoa kuestionatzeko beharra, soberaniaren kontzeptua, estatu lurraldetasunaren kontzeptua, kontzeptu guzti horiek kuestionatzeko beharra daukagu. Soberanotasuna eta lurraldetasunaren arteko harreman zurrun hori malgutzeko tresnak badira. Eskubide historikoen eskutik, saiakera bat izan zen, gertatzen dena da, Konstituzio Espainiarra eskubide historikoen garapena asko mugatu du, titulo juridikoen bitartez, nolabait malgutu daiteke harreman hori, lurraldetasuna eta autodeterminazio eskubidea izan diteke. Gakoa ez da nazioarteko zuzenbidearen posizioa edo jarrera independentzia deklarazioen aurrean, baizik eta hirugarren estatuen jarrera errekonozimentua gauzatzeko. Eta errekonozimentu hori gauzatzeko, hirugarren estatuen begiratuko diote estatalitate baldintzak betetzen diren, hau da biztanleria egonkorra, lurralde zehatza, gobernu eraginkorra, eta beste estatuekin harremanak izateko gaitasuna ote duen, erakunde edo lurralde horrek. Baita ere begiratuko dio prozesuari, prozesua zilegitasun demokratikoa izan behar du, negoziazioaren bidea gauzatu behar da, ikusiko dugu gauzatu saiakera egin eta nolabait blokeoa gertatu ondoren ere sezioa zilegi izango dela, baina hori gero komentatuko dizuet, eta ondoren nolabait abortza ez erabiltzearen debeku orokor hori ere horri begiratuko diote hirugarren estatuek errekonozimentua gauzatzeko.